Ikastolan egin gendun plan estrategiko bat. Aztarte gendun, ze beharra genitun, zein izan bertzen gure iparra, eta ikusi gendun, eraldaketa pedagogiko baten beharra ziola. Bueno, hor ibili ginean, ikastetxe desberdinak eta ikusten, eta azkenean, hautatu gendun konfiantzaren pedagogia. Konfiantzaren pedagogian, aurra dago erdigunean, gaitasunez betetako aur bat. Eta hemen gure papera izaten da bidelagunarena. Batetikan behatzaile, ikusiz aurra nola di joan, zer egiten duen, ze zailtasuna ditun, ze beharra ditun, aztertzen juten gea, eta gero gaude hor bidelagun. Badakite beti behar baldima gaituzte gu hor gaudela. Zein dan gure ezaugarri nagusia? Begirada. Nolako begirada? Konfiantzazko begirada bat. Begiek ikusten duen horretatik haratago dijoana. Izan behar du errespetuzko begirada bat. Nun umia errespetatzen den daun bezala. Aurra badakinik onartzen detela bea dan bezala. Maitatzen detela. Eta ulertzen detela egiten ditun gauzak. Gakoa dago baita ere konfiantzan, ezta? Aurrak sentitu behar du konfiantza bai bere buruarengan, irakasleengan eta inguruarengan, bere gaitasunak garatu ahal izateko. Gure lana izangoa baita ere, motivazio hori piztea, beraiek esploratzeko, experimentatzeko, eta hau dana jolasaren bidez. Jolastuz ikasten dute eta hori lortu behar dugu. Oso kontutan eukitzen ditugu erritmoak. Konfiantzaren pedagogian erritmoak dia oso garrantzitsuak. Haur bakoitzak bere erritmoa du, eta horiek errespetatu egiten ditugu. Arrakastak ere garrantzia handia du. Orduan beti gaude, eskaintza desberdinak egiten haur guztiei denek izan dezaten zerbaitetan arrakasta. Eta hori oso garrantzitsua da, ze hor aurra ikusten da, behar dala bakarra eta errepika ezina. Eta badakala aurre egitea, ze gu beti hor ongo gehala behakin. Egia da, horre ere, gurasoen papera edo ezinbesteko izan zala, ze, konfiantzaren pedagogia horre emateko behartzen eraldaketa arkitektoniko bat, eta hor, auzolanian, gurasoak parte hartu zuten, irakasle, guraso, eta horrela egin zen, ezta? Esan behar du baitere, familiekin lankidetzan jarduten gehala. Hemen paper garrantzitsua dakau aurrearen hezkuntzan hezitzaileok, baina baita ere familiak. Eta elkarrekin goaz, zeren azkenean proiektu hau amankomuna da. Gudanon helburua da, gure aurrek garapen oso bat eta osasuntxo bat izatea. Eta helburu hori lortzeko elkarrekin lan egin behar dugu.